Kaixo guztioi, ongi etorriak elkarrizketa saiora. Gaurkoan, Itxaro Bordak galderak egingo dizkio Arantxa Iturberi. Eta Arantxa Urreta Bizkaiak egindako galdera bat ere ekarriko du Itxarok. Egunon Arantxa Iturbe. Egunon, Itxaro Borda. Normalean zuk dituzu idazleak eta besteak elkarrizketatzen Euskadi Irratian. Aldi honetan alderantziz eginen dugu. Nik dizkizut galderak pausatuko eta enetzat egia egan plazer handi bada zure lekuan izatea gaur. Lehenik urtetan Euskal Irrati telebistetan langile zira eta idazleak, kultur eragileak 30-40 urtez ezagutu dituzu, elkarrizketatu dituzu. Uste duzu Euskal Telebistaren EITB orokorkiago leku egokia izan daitekela literaturaren promozioa egiteko edo literaturaz hitz egiteko? Tira, nik uste literaturaz hitz egiteko eozin toki dela egokia eta eozin momentu eta eozin ordu. EITB jakina izango litzakela bozgorailu oso handia promozio lan bat egiteko, baina seguru eskez jendeak uste duen hainbeste. Sensazioa daukat oso gainbaloratua daola komunikabideen lanaz, edo horren komunikabideek egia ez daukate garai batean zeukaten altaboz lan hori, egia da urtetan eskatu dugula kulturak izan dezala toki bat eman etzaiona edo onartu etzaiona komunikabideetan. Nik ez dinete EITB oso azitzei, baina Euskadi Irratian bakitz ze elkarrizketa mota izan ditudan, bai arduradunekin, bai lankideekin, eta gaur egun jarraitzen du kulturak izaten laxoa apaingarri bat, gauza polit bat, noiz behinka egin beharreko zerbait, baina ez dakit oso ondo zergatik. Nik ez dakala bizi izan. Nik bizi izan dut zerbait oso gure bezala, oso egin beharreko bezala, eta asko implikatu naiz zenbait gauzetan, nire lanpostu privilegiatu hortatik, ez? Eta saiatu naiz, bozgorailu lana egiteaz aparte, ez marketing lana edo altaboz lana egitea bakarrik, baizik eta kulturan dabilen jendea, iritsi dadila entzulen gana, pentsatzen duen jendea bezala, herriontako jendeik interesanteena bezala, gauzak egiteko denboa, dirua, dedikazioa jartzen duen jendea bezala, eta uste dut alde hortatik egin zezakeela, edo egin dezakeela oraindik edozein komunikabidek lan asko. Alde hortatik eta beste batetik ere bai, eta da, formak zainduz, ez bakarrik edukiak, ez bakarrik promozioa, baizik eta nik inpresioa daukat literatura oso erabilgarria dela edozein kazetarirentzat, ez bakarrik kultura gaiak aztertze dituenentzat. Zenbaitetan pentsatzen jartzen nahi zen nik albistegiak esate bateko oso beste modu bat egingo dituzte. Norbaitek esango dit, ja bada nahikoa literatura albistegietan, esan dezagun bada nahikoa fikzio esan genezake, zenbaitetan, baina nik erabiliko nuke olako ente bat, alako baliabide mordoa dauzkana gauzak beste erabatea egiteko. Goizeko saioetan eman dezagun, adibidez. Nik behin ikusi dut Kataluniako telebistan goizeko 8etako berri sailean Jan Margarit poeta, elkarrizketa luze bat egiten zion bertako kazetariak, eta egia da gauza arraroa dela, eta hori izan diteke behar bada bideetarik bat. Literatura gosarian eskaintzeko. Edo eguraldiaren tartean, edo trafikoan berri emateko orduan, seguru nago idazle nahia leukaken kazetari bateko oso modu desberdinean emango lukela trafikoaren berri, edo eguraldiaren berri, edo politikaren berri, ekonomiaren berri. Literaturak beharko luke izan zerbait askoz ere transversalagoa. Ez literatura, ez idazle bat bere novelai buruzizketan, edo idazle bat ipuinei buruzizketan, edo idazle bat bere obrai buruzizketan, hoi jakina, horrek behar du toki bat, zortzaio toki bat, nik uste. Baina badaude literatura beste modu batzutan txertatzeko moduak, eta ez bakarrik idazle bat bere obraz ertzetako orduetan eta ertzetako programazioetan, ez? Eta telebista eta irratiak gainera erabiltzen aldira ere sorkuntza leku bezala. Sorkuntza leku beharko lukete izan obligazioz, ente publikokoak. Zuk erabili duzu? Zait niri. Zuk erabili duzu? Nik erabiltzen duz egin, bai, horretaz aparte, bai, formatoa, irratian zerkia, gauza mordua egitezke, baina nik saio bat egiten duen bakutzean egunero eta ezakitala iristen da belarri eta baina nik taldeakin oso garbi daukagu gu zerbait sortzen ari gara, ez geha ahotsuts, ez geha zerbait sortzen parean daukagun gonbidatuakin elkarlanean, baina nik bai bizidet nire lana eguneroko sorkuntza txiki bezala, ez sorkuntza mundu aldatuko duen sorkuntza bezala, baina bai tarte bat
Irratian adibidez, patxadaz gauzei buruz hitz egiteko, bizitzei buruz hitz egiteko, heriotzai buruz hitz egiteko, patxadaz lasai, galderak ondo pentsatuta, modu jakin batean eginez, giro bat sortuz, hori guztian etzat sorkuntza lana da. Edo izatean nahi nuke. Bai. Hala da, neurri batean hala da. Eta ohartu zira ere, azken belaunaldientzat, pantailak ugaritu direla, aniztu dira. Eta ze harreman duzu, ezagun idazle youtuberekin, balin badalakorik. Ez daukat bat ere, eta gainera gertatzen dut pixkat nahiko bizterala jartzen naiz. Hori, euskadi gaztean da, gehiago. Ba, gaztean, bai, eta gainera sartuta gaude dinamika batean, eta horrantzen baten dut belaunaldi berri asko datozela atzetik eta gureak pasatu dira, sartuta gaude dinamika batean, gazteek ala egiten dute orduan egin dezagun gukeala. Eta ni erabat orduan bai, errebeldia gazte bat ateatzen zaidala. Gazteek hala egingo dute eta oso ondo, eta bide guztia eta etorkizun guztia bereien esku daukate, baina bizitza eta mundua pantaila batean dagoela sinistuta bizitzea, nire zait oso modu egokia iruditzen, orduan saiatuko naiz morrontza hortan ez eroitzen, borroka egingo dute ez erortzeko, naiz eta horrek esan joan modu gazteak etzaizkiala hurbilduko, edo nik egiten dudan harta ez dela hurbilduko, ez? Nahiko borrokalaria nahi zentzu hortan, ez zait gustatzen sinistea, uste dut pantailak, sare sozialek gauza on mordoa dauzkatela, erabilpenan arabera daola. Nik ikusten jendea zertan dabilen pantailan, eta barkatu nik ez dut hortan denbora galdu nahi. Eta idazle gazteak elkarrizketatzen dituzularik, ze alde nabaritzen duzu, edo ze ekartzen dizute zuk ez duzunik. Irratsaiora esan nahi duzu, edo irakurle bezala. Irratsaioa. Gazteek ekartzen dutena da freskotasuna eta oraindik harritzeko kapazitatea handia. Eta bi perfiletakoak daude, badago idazle perfil bat oso aurrekoen bidea eta aurrekoen formak eta aurrekoen esan moldeak erabiltze dituztenak eta nolabaiteko pose bat hartzen dutenak hasieran bereien lehendabiziko plazaratze hortan, eta badaude beste idazle gazte batzuk oso ahots propioa daukatenen ja oso gaztetatik. Ez dakit ze emango duten gerora, baina badauka sensazio badaudela ahots propio batzuk ez pantailai lotuak, baizik eta hitzai lotuak, idatzitako hitzai lotuak, eta baloratzen duten asko jasotakoa, eta horren gainean zerbait berria nahi dutenak. Irudipen hutsa da, ez naiz oso etorkizun iragarle ona egia esan ikusi nola doakin, hasi que... Idazle hasi berriak aipatzen dituzu, eta Arantxa Ureta Bizkaiak galdera bat bazuen zuretzat? Ezagutzen duzu Arantxa Ureta Bizkaia? Ezagutu bakarrik ez, mirestu eta urte askotan, eta berari kontatua naiz, nola oso umean itzela, oso gaztetxo, nik oso txikitan esan nun ja idazle izan nahi nula. Eneukan oso garbi zertzen idazle izate hori bat, irudikatzen duen zerbait, ederra. Bai, eta galdera, hortik doa, hain zuzen ere, nahi zuen jakin ea zure, ametxetako idazle hori, errealitatean eta gaur arte zer bilakatu den eta bilakatu denez zure ametsa egi. Nik ametxetan neukan idazle hura ez da gauzatu. Baina bai gauzatu da amets ark benetan seguruna sakon-sakonean zago. Nik Arantxa Ureta Bizkaia bezalakoa izan nahi nun. Ez dut lortu Arantxa Ureta Bizkaia bezalakoa izatea, imposiblea da Arantxa Ureta Bizkaia bezalakoa izatea. Izen beha daukagun arren. Baina bai lortu dut, eta hortaz baina pozik edo satisfetxo idaztea. Ez bainun nik orduan pentsatzen idaztea zanik idazle izateko modua. Beste faktore asko erantzten izkion. Eta bai lortu dut idaztea, ez idaztea bakarrik baizik argitaratzea, eta sentitzea zenbaitetan ez, oain hasi nahi sentitzen, hoxe zela nik kontatu nahi nuna. Eta badaukadala hortako ahalmena eta hartzen detela denbora, eta badaukatela nolabaiteko erantzun bate jendean aldetik oso pozik sentiarazten dauna. Bai, eta gure irakurle gisa pozik sentiarazten dizkidute zure elkarrizketak, eta baita zuk idatzen dituzun testuak, eta badu orain kasik 3 hamarkada idazten ari zirela. Eta erraiten alda zure lehen narrazioarekin, amaren inguruan eta amagintzaren inguruan pixka bat bide bat zabaldu zinuela. Eta lehen aldia izan dela errealitatearen eta fikzioaren arteko bide hortan amatasunaren inguruko gauzak plazaratzen zirela. Gorka bereziartuak argi aldizkariko kazetariak, ezer baino lehen ipuin liburuaz, erraiten du euskal bestseller bat dela. Eta 18 edizio badituela,
Eta beraz, arrakastatsua dela zure liburu gehienak, ala dira ere, irakurgarriak baitira, dida batean irakurtzen dira, ez erresak direlakoan. Tematikak gureak ere direlakoan. Ipuin liburu bat, galdera izango litake honakoa, ipuin liburu bat bestseller bat izan daiteke, euskaraz ere? Hala, euskaraz hori kentzen dugu? Bat, Gorka Berezti artean hankasartze larria da pentsatzea liburu batek hainbat edizio dauzkalako arrakastatsua dela. Uko egiten diote izendapen horri, ez bestseller izendapenei, baizik eta arrakasta kopuruakin lotzea, denok trampa berdinen eritzen geha. Uste, arrakasta neurtzeko beste faktore asko badaudela, eta gustatuko litzaiake oso nire liburuak eta nire lana arrakastatsua izatea. Renuntziatu egiten dut kopuruengatik arrakastatsua dela esatea, ze arrakastatsua herri hontan badago bide bat nahiko erreza arrakastatsua bihurtzeko, eta da irakasleren batzui bururatzea zure lanak badula nahikoa ezaugarri gazteentzat irakurgarri izateko. Eta nereak trampa du hortan erraza jartzen diote alboan, eta horren errazkerien erortzen geha, eta eskoletan sartzen da. Eskoletan sartzen badin bazara, Euskal Herrian edizio bat baino gehiago egiteko aukera daukazu. Beraz, uko egiten diot horri. Eta jakina bestseller izan litekela edo izan beharko lukela ipuin liburu batek, novela batek adina, ez dakit zergatik daukagun, ni oso ipuin irakurle zalea naiz, bakit ez garela asko, baina asko gustatzen zaizkit ipuiak, bai idazteko eta bai irakurtzeko. Eta ezin detu lertu zergatik bestseller batek, zeratik daun gure iruditarien bestseller batek 800 orrialderik gora eduki behar ditula. Hoi daukagu buruan sartu, eta bestsellerra beti irakusleio guztietan da pixu asko duen gauza bat, pixu fisikoa duen gauza bat. Nik ez den literatura pixuan neurtzen, enuke nahi. Eta iduritzen zaizu badela ezberdintasunik edo diferentziarik euskal literaturaren munduko liburu salduenaren eta eman dezagun espanol edo frantses sistemaren baitako liburu salduenaren artean, diferentziarik bada, baliteke? Enaiz aditua, nik asko irakurri dut euskal literatura, saiatzen naiz argitaratzen den guztia, lanak ahalbidetzen dit hori, laneako irakurtzen dut, plazerez aparte laneako. Ez dut bat ere ezagutzen, hola orokorrean hitzaiteko ez Espainiako literatura eta ez Frantziakoa. Baina bestsellerrari lotzen balen gatzaizkio, edo liburu dendetan, eskaparatetan dauden liburuei lotzen bagatzaizkio, normalean literatura nik matxe estimatu edo literatura zulertzen detenak eta bestsellerrek ez daukate berez lotura zuzenik. Eta ni liburu potolo irakurzalean naiz, udan batez ere nahi ondartzan amaka bat, serie guztia. Bai, gustatzen zait. Irakurzaletasun hori ere badaukat. Baina nik literatura beste zerbaiti esaten diot, ez diot hitzidatziari bakarrik esaten. Bestez, nik behar dut liburu bat hartuta momentu batean, esaldi batean kateatuta gehatzea, ez da, ze amorrazio, ze esaldi ederra, zergatik ez dut nik idatzi, hori sentitzea behar dut liburu batean. Eta normalean udako liburu hauetan, irakurtze ditut oso gustoa, jakin nahi dut hiltzailean ordan eta zergatik eta hori guztia, baina ez dut topatzen lerroien artean, topatzen ditut historia ederrak batzutan, oso ederrak bai, baina pixka bat, denbora pasarako bakarrik. Ez da txarra, baina beste bide bat da. Orduan, euskeraz ustez oso gutxi daukagula hortatik. Hene hurrengo galdera hori zen. Euskaraz gutxi dago horako liburu isuri edo eman handiko horik. Ze behar luke euskal literaturak edo euskal liburu batek horako... Nik oso garbi daukat, beharko luke euki milioika irakurle. Esteko. Bai, jakina, euskeraz izan beharrean 800.000 edo ez dakit kopuruan izan batean daun 800.000 izan beharrean, gauden 3 milioiak edo 3 milioi terdiak euskeraz irakurtzeko gai bagina, halako liburu batek izango luke merkatu posible bat. Jartzaitez bazu 800 orrialdeko nobeloi bat egiten, nobeloi denbora pasako hauetako bat, ze hori egin liteke harta jarrita, ustot badauzkagula idazleak, bagaudela nahikoa idazle esateko behira, egingo deu bestseller bat. Egingo deu liburu bat salduko dena ikaragarri eta jende guztiak, bere opor garai honetan irakurriko, jende guztiak, ahoza hori biliko dena, irakurtzazu hau etzazu galdu hori ingo duna. Baina jakina, irakurtza dutenak, baldin badia, jodezaun, 10.000
horrela, normalean irakurtza dutenak, ze bestseller klase da, 10.000 alerekin, ze industriak, ze merkatu helduko dio horri. Hoi da falta zaiguna, ez dut uste falta zaigunik ahalmena, falta zaigu gainantzekoa. Egitura ekonomikoa eta sozioekonomikoa. Baina ez daukagu egiturari betetzeko kopuruik ez gara nahikoa. Gutxi gea, honeako eta txarreako. Esan zuzu, bestseller bat, hemen bestseller bada 25.000 ale saltzen dituna. Eta hartzen duzu novela eskandinaviar bat eta milioiak saltzen ditu. Ez da konparagarria ezertan, aukera bakarra izango litzake euskera sortutako 800 horriko saga familiar horri buruzko novela poliziakoa itzuditzea munduko beste hizkuntza guztieta. Baina hor bai gure esku ez dauden 8.000 faktorek hartu beharko luketela parte, fijatu egin behar du euskeraz dakien norbaitek hor badala bidea Eskandinavian gure novela saltzeko. Euskal Herriko ahotsik ezagunenetako bat da zalantzarik gabe Arantxa Iturberena. Ez alferrik urteak daramatza Euskadi Irratian, 80etatik, saio ugari gidatuz eta aurkeztuz. Goizean behin irratsaio aski ezagunarekin hasi zen. Gaur egunean, arratsean emankizuna gidatzen du, astelehenetik ostiralera, arratseko 8etatik 9etara. Sortzaileen txokoa omen, sortzaileen amets, beldur, egonezin gorabera, gogo ilusio, ahuldade eta indarguneen oihartzun. Bere elkarrizketa nola esan, identifikagarrietatik pasa da idazlean dana, eta horietako batzuk onik atera dira gainera. Esataritzat du bere burua, kazetaritzat baino gehiago. Kontatzea du ofizioa. 1974an jaioa, garai hartan alegria de horia zen alegin Gipuzkoaren bihotzean beraz. Ahotsa, kasu honetan literarioa, nabarmengarria du halaber. Narrazioa idatzi du batez ere, eta batez ere narrazio laburra ipuinak. Kontatzea du ofizio beraz, kontatzea afizio. 1982an, ezer baino lehen, ipuin liburu argitaratu zuen, Euskal bestseller bat. 18. edizioa ageri da xingolan. 1985an, lehenago zen berandu, ipuin liburu hau ere, zeinarekin Iban Zalduak hartu zuen euskarazko literaturarekiko interesa berriz. Kronika liburu bat ere argitaratu zuen, Ai ama. Amatasunaren gaineko ikusperi ez hegemoniko, ez onbera, esan dezagun mikatza erakusten duena. Ideia bat egin dezagun, hauxe da liburua irekitzen duen aipua. Lehen hilabeteetan uste nuen ni nintzela haur bat izateaz gozatzen ez zuen lur honetako emakume bakarra. Antzerkirako moldatu zuten kronika liburu hori gero. Egin du antzerkirako gauza gehiago, ipuin gehiago ere bai, baina orain eleberriarekin saiatu da. Koaderno azuri izena du eta 2017koa da. Irratiko ahots gisa oso ezagun, literatura ahots gisa ez akaso behar beste, euskal ipuingilerik finenetako bat dela ondo finkatu dute bere bildumek. Gero hori lotua izan diteke beste galdera bat, hau da itzulpenarena. Euskal novela baten eman dezagun gaztelerazko itzulpenak, liburu salduagoetan klasifikalezake obra bat. Uste dut hor trampa daukagula, Bueno, ez dakit iruipena da, Euskeratik gaztelerara itzultzen dien liburu gehienek nun topatzen dute irakurlea. Mugaz aldeontako ez euskaldunen artean. Erderara itzultzeak edo erderetara itzultzeak, frantsesera itzultzeak, espainolera itzultzeak, ez dizu ahalbidetzen espainola hitz egiten dan toki guztian zabaldu, ezautu, mirestuko danik. Uste gure mugak oso muga izaten jarraitzen dutela, bai espainolea itzuli, bai frantsesea, tira, oso polita izan behar du, harategia jun eta esatea harakinak. Oie, que ya leído tu libro, bueno, bada, beste pauso balitzateke, gure muga txiki hori gainituko luke. Baina nik adibidez ez diot horri alako itzultzea uste beti dela interesantea, eta beti da beste urrats bat, zure lanak bidea indezan, baina nik enuke lehentasunen artean jarriko. Lehentasun handiagoa iruditzen zait, eta ja egiten nahi geha, beste hizkuntza batzutatik gurera ekartzea. Gurera ekartzea, bai. Hori bai, beste hizkuntza lantzeko, beste bide batzuk zabaltzeko modua dalako. Hori bai. Beste idazle batek, beste komentario bat egin du zure liburu bati buruz, lehenago zen berandu hori buruz, Iban Zalduak, errandu horrekin piztu zitzaiola euskal literaturarako interesa, eta hori irakurri ondoan
nahi zuela idazle izan. Bira. Gara, beraz, idazle bat Eta hasi zan, eta iratzen dut ni baino milaka ipi gehiago, ez? Hori da. Ez da, ez ardura, gauzariak ez du. Eta nola hartzen dituzu laudoriozko hitz horiek? Lotxatu egiten naiz. Bueno, ez dut lotxate ematen, baina badaukat nire pudorea. Uste dut, ez dakit, batzuetan dira gauzak elkarrezketa batean esate dituzunak edo idazten dienak. Poz handia emango liak egia balitz, baina bestalde sentituko nuke ardura bat neurriz kanpokoa. Nik badauzkat nahiko ardura nire bizitzan honekin ardura bat sentitzeko, baina asko pozten naiz Ibanen hasierako gogoa pizteko balio izan baldin bazun. Eta kritikak, nola hartzen dituzu kritikak? Erran duzu behin irakurle elkartetarat joatearen premia gorririk ez zinuela? Ez da bat ere. Kritiken beldur zirelako, ala? Bueno, oso gaizki hartzen ditut kritikak, bai, rekonozitzen dut. Eta gaina atzait oso justue iruditzen euskeraz idazte deunok. Ondo hartuko nituzke, kritikak ez ditutela onartzen esan da, ematen du, oso gustu hartuko nituzke kritika, jendeak esaten du konstruktiboak eta destruktiboak, ez nahi zortait. Oso gustu hartuko nituzke kritika literarioak, literaturaz dakin norbaitek esatea, bira, Arantxa, ipuin honek ez dizu funtzionatzen honengatik, edo usteet honek funtzionatzen duela hontatik, edo bide hau jarraituko bazenu asko zobea. Ez zaizkit gustatzen kritikak, zure pertsonaje ez da sinesgarria, edo historia hau ez zait benetakoa iruditu, edo ez da benetakoa, hori ez zait gustatzen. Eta gaina momentu batzutan zenbait komentariok mindu iten haute uste detelako oso errez iten dela. Uste idazle gehienok zerbait idazten deunen, pentsatu nahi dut, ardura hondiz egiten deula eta oso ondo pentsatuta. Oso ondo pentsatuta zergatik aizean hitz bakoitza bestearen alboan jartzen eta aizea hitza kentzen, ehansten, zuke bakizu askotan ez dezula oso ondo asmatu. Badaude, zeu konstiente zea, ni oso autokritikoa naiz nire buruakin, bestenekin baino gehiago esango nuke. Ordu, ni bakit nun ez du gauza batek utxeiten. Utxeite hori harrapatzeak, adibidez, ez dit bat ere minik egiten, eta harrapatu ez du, bai. Ez zaizkit gustatzen beste kritika batzuk, eta ez ditut behar gainea. Eta badakit oso eskertxarreko gehatzen dela, baina ez ditut behar besteak beste idazten ari naizen bitartean bizidetan satisfazio momentua edo placer momentua edo nire gogoko momentua hori dalako asetzen launa. Hor bukatzen da netzat, jakina gero horren balio erantxia, lehi aurrengoa jendeak esatea baze ondo, hartu dut zure liburua, horrek baditu momentu honak. Baina netzat hor bukatzen da, janik egindakoan ja, jazta, zoriontsu naiz, ez dakit beste hitz batzuken esplikatzen. Eta idazten duzunean, senditzen duzu olako ardura bat, jendarteari buruz, gizarteari buruz, idazle gisa, batzuetan aipatzen da konpromisioa, beste batzuetan... Ni oso barnetik, oso erraietatik aitzen naiz kontatzen, eta gero nola oso laburrean, eta oso arnaz laburrean egin ez beti oso printza txikiekin. Lerro artekotan jakina badaudela gizarteei kritika bat, edo gizakiok harremanak izateko daukagun ikuspegiei kritika bat, edo saiatzen naiz, baina oso lerro artekoak dira. Ez dut arduraik sentitzen, adez, ama idatzen nunden nik edukan bat ere arduraik, amatasuna nola bizizan momentu, zan nik momentu hortan sentitzen nuna. Eta sentitu nintzen oso libre esateko. Geroa jabetu nintzen, jendean erantzunekin, eta ostras, hemen badauzkat konplize mordo bat, eta konplize etzien mordo bat, ez? Baina idazteko momentuan segurik ez naiz oso konstiente hortaz, ez diotalako garrantziaik ematen. Eta zure idazkeran, nun kokatzen duzu nia? Erdian, non dago nia? Erdian, beti? Ni oso nitik aitzen naiz. Bai. Eta oso ni konstientetik, baizik oso ni tripetatik, oso erraietatik. Bai. Eta generoaren arazoa edo galdera... Ni generoa itxatxia daramat. Nola Ni naiz, eta genero badaukat eta konstiente naiz genero hortakoa naizela. Eta ez deta azten bizitzako momentu bakar batean ez da idazten nahi naizenean. Naiz seguru eski idazten nahi naizenean askoz gehiago naiz idazlea momentu honetan, emakumea baino. Emakumea naiz. Eta ez daukat ikuspegi hori galtzeko eta ez da baztertzeko eta ez da saltzeko ere.
Eta oso pozik nago, eta uste bauzkagula 8.000 Eta ze gauza alde da, esateko. idazlearen eta zure ni femininoaren artean. Ez dago aldeik. Ez dago alderik? Ez dago aldeik. Idazlea ez da neutroago? Ez da, neutroago. Neutroago? Ez esango nuke. Ez. Ez, niaren barruan naiz ni, idazlea, naiz emakumea, ama, irratiko langilea, laguna, konplizea, maitalea, ni bat naiz. Idazlez ez naiz jazten, ez dut buzoa jazten, esateko, oain naiz idazle. Bueno, elkarrezketetan igual, oain naiz idazle. Baina idazten nahi naizenean ez, idazten nahi naizenean pijaman, etxean, naiz ni. Eta pertsonaia femininoak, eta pertsonaia maskulinoak? Nire pertsonaia gehienak dira femeninoak. Bai, ahots gehienak dira femeninoak. Eta ez da autokonstiente bat, da oso nitik hain ezelako. Hor bai saiatzen ez da hor autokonstientea da, ni desberdinak egitea, ez da dila dena izan ni pijaman etxean idazten nahi dena, baina askotan da. Bai, ez diot... Saiatu berko nuke egiten igual, ez? Edo pijama aldatzen. Bai, edo zailtasunak dira, ni maskulino bat irudikatzeko eta paperean etzateko? Nik irudipena daukat, ez naiz saiatu hortan berezeki, nik irudipena daukat, nukela izango bat ez zailtasunek, irudimena daukan pertsona bat naiz, txikitatik badaukat, baina idaztakoan irudimena ies egiten saiatzen naiz, justu kontrako ariketa egiten dut. Uste dut nukela problemaik izango ni maskulino batean sartzeko, baina iruditzen zait oso gaiztoa izango nitzakela. Bai, praktikatzen hasiko banitz uste oso gaiztoa izango nitzakela. Eta beldur naiz ez edo nitzaken karikatura batean eroiko. Momentu hontan, Baina beira, igual, egingo du saiakera? Saiakera eginen duzu, eta gu irakurriko dugu generoaren inguruko galdera gehienak hemen dira, beraz, generoak zu zaitu aukeratzen? Genero, esan nahi duzu, ipuingintza... Hori da, ipuingintza edo narrazioetan edo antzerkietan. Bai. Beti pertsonaia gehien bat femininoak dira, zure ni hortarik etortzen direnak. Eta generoak, beraz, historioa ere, tematika, gaia, baldintzatzen dituzke? Generoak, ipuiak nabarmen, bai, ez hainbeste historio mota, bueno, gauza praktiko, luzapen kontu bat, ipuin bat beti da printza bat, beti da historia handiago baten momentu txiki bat, ez? Jakina, ezin dut saga familiar baten historia bi orrialdetan kontatu. Kontatu liteke, baina oso... Beti joan behar duzu printza batea, momentu konkretu batea. Alde hortatik bai jakina baldintzatzen ditula historiak asko. Eta nire kasuan autu bada, nahi arnaz laburreko historia gustatzen zaizkit, gustatzen zait insinuazioa, iradokitzea, ez dena kontatzea. Irudipena daukat dena kontatuta ematen digutela toki guztietan, nik ez dut dena kontatua nahi, nik irakurle bezalare asko eskertzen dut, ez izatea dena kontatua. Beste gauza bada, ulermena eragoztea edo zailtasunak jartzea, horrek esan nahiko luke ez dutela asmatzen kontatzen, eta horrek pena emango liake. Baina, printza ez, hori da ipui bat, behira, hori gustatzen zait bai irakurle bezala eta bai idazle bezala. Eta jakin asko baldintzatzen hau historietako. Historietako, bai, eta ipuinak zu zaitu aukeratu, ez duzuzuk aukeratu ipuina... Ez nik aukeratu dut. Zuk aukeratu dut. Bai, nik aukeratu dut, baina arrazoi askotan oso praktikoen gatik. Ipui batek ez du denbora asko behar, ez du konstantzia bat behar, ez du disiplina bat behar. Normalean nola gehienok beste lan batzu dauzkagun, beste lan postu batzuk, ordu asko kentzai dizkigutenak, eta beste ni hoien barruko ordu asko, ipuia bada oso erosoa idazle bezala. Ez daukate, beti pentsatzen dut, liburu potolo bat idazten duen idazle batek, bere jornadaren laurdena, bueno, zuk nobelak pasatu beharko duzu irakurtzen ze idatzi dezun, ez? Berriro iristeko puntu horta. Ipui baten kasuan ez daukazu hori. Ipui baten kasuan jartzen zea eta zoaz zuzenean june dezun muin horta. Hor narrazoi praktiko bat ere bada. Eta ipuingintza ari da hedatzen euskal literaturan gero eta ipuin liburu gehiago, historio labur edo mikronovela gehiago ateratzen da. Nobelak baino? Nobelak baino, bai. Nahi duritzen zait, ez dut nik ere dena ikusten eta dena irakurtzen, baina azken denbora hauetan ipuin luma asko irakurri ditut. Beraz, egan nahi luke,
jendarte Igual da herri sozietate txiki bat. hiperokupatu batean bizi girela, jendak ez dola gehiago denborarik. Igual da herri txiki bat Herri txiki gehalako, bat Txaro. gehalako, Eta herri bai. txiki batek histori txikiak behar ditu, Bai. puzlea osatzeko, ez bantxo okurritu zaite, eta ez dut uste oso... Polita da. Baina, bueno, izan liteke. Herri txiki baten ipuin txikiak, Hoi da, bere handitasunaren erraiteko. hoi da. Mariari lehendabiziko gizonak bihotza txikitu zion, bigarrenak hortzak, eta hirugarrenak auto berria. Joseri lehendabiziko emakumeak bihotza lapurtu zion, eta bigarrenak kontu korrontean zeukan diru guztia. Mariak ezer ezukan osorik Jose ezagutu zuenean. Jose eskean iritsi zenean, Mariak lotarako tokia eskaini zion, gau baterako. Hilabete pasa zenerako, ohe berean egiten zuten lo. Ez zioten elkarri ezer agindu. Ez zuten inoiz etorkizuna hitz egin. Ez zuten sekula maitasunik aipatu. Jose, mekaniko batekin hasi zen lanean. Eskuak, koipez, bestuta iristen zen Mariaren etxera. Honek, saboi berezi batez garbitzen zizkion arreta handiz. Ez zuen maindireak zikintzerik nahi. Istripu batean, erabat ondutako auto bat, eraman zuten behin tailerrera. Konpontzen baduk, iretzat, esan zion nagusiak Joseri. Eta konpondu zuen arte, egunero ordubete gehiago lan egin zuen. Mariak ez zion galderarik egin. Josek ez zion ezer esan, egunero afaria ostuta aurkitzen zuen arren. Begira Maria, oihuka iritsi zen Jose autoa ibiltzeko moduan jarri zuenean. Maria izutu egin zen, ez zuen inoiz Jose pozik ikusi. Nahi baduzu, itsasoa ikustera eramango zaitut, esan zion etxe ataritik. Eta Mariak, baietz erantzun zion, itsasoara bidean, ezera txikituko ez dizut gizon batekin bizitzera sorionetik gertu dagoela pentsatu zuen Mariak. Jose, itsasertzera ailegatu zirenean, pentsatzen ari zen, ezer lapurtuko ez dizun emakume bat, aurkitzeko soriontzu izatea nahikoa dela. Autotik irten gabe, hitzik esan gabe, musu eman zioten elkarri, lehendabiziko aldiz. Askotan gertatu izan zait zurekin elkarrizketak egitea, edo zuzenean, gehienetan Baionako estudiotik, beraz zure aurpegia, zure gorputza, ganezake ikusi gabe, ahotsa baizik ez entzunez, eta niretzat bereziki izan da beti alako plazer bat, eta ardura egan dizut, ahots horren entzutea, mikrofonaren bidez irudirik gabe, beti izan da alako opari bat, ez ala elkarrizketa. Eta zu galdi honetan elkarrizketatua zira, nola senditzen zira? Gaizki. Gaizki irudia duzulako barrean, ala... Arrazoietako bat hori izan liteke. Denbo asko ez dela artista bat egin genien elkarrizketa bat, eta hurrengo honean idatzi zian mezu bat esanaz, beha Bilboko estudiotara joan zen. Eta idatzi zian esanaz, oso gustora atzo, ez dakize, bakizer, eta gero, ze pena elkarra ezagutu ez izana. Bai. Eta erantzun nion, barkatu, baina impresioa daukat jendea belarriz askoz hobeto ezagutzen dela, aurrez aurre eta begitara begiratuz baino. Eta erantzun zian, arrazoi, ez zait gustatzen hau. Ez zait gustatzen esposizio publiko hau. Besteak beste, atentzioa galdu arazten dulako. Norbait behira ari balda, haiko da pentsatzen, jo, ez txamarra, behira itxarok ze galtzak ekarri ditu, antiajoak ere biltzeitu itxarok, baina iturbek ez euskan antiajoak, hortan, eta seguruzko esaten nahi gehan hortan, edo hitzaren arreta, ez dut esango galdu egingo dunik, pentsatu nahi dut galdu ez, baina bai intensidadean jetxi. Irratiak badu magia, badu, tira, elkarrizketakorekin elkarrez ikustea, ez dut esango hobea danik, beti elkarrizketa parez pare balen baukazu, ulertu zen ditzaket tonuaren beste gauza batzuk, konotazio batzuk behiradan bitartez, keinuen bitartez, baina badu arreta euneko eunean hartu behar bat, ez hitzak, hitzeiteak, nik impresioi daukat, o nik ala bizidet, eta gauza hauek ez ikusle bezala bakarrik, baizik, iztun bezala ere ahaztu egin behar detor daudela naturalitzein alizateko. Behar bada, belaunaldi zaharrekoa gehalako ere izan liteke, gazteek beste naturalidea batekin eramaten dutela hori. Irratiarekin heziak izan dira. Irratiarekin bizi izaniz, hauzaro guzia irratiarekin, eta telebista irudia biziki beran baizik ez dututa, beraz.
Ni beti irratiaren magiaren zalean iz. Bai. Izan euskarazkoa, izan erdarazkoa. Bai, ezen hizkuntzetakoa. Beti edozein hizkuntzetakoa irratia, ahotsak zirraiten duzu meza, ahotsak irraiten Bai, badu zerbait. Badu Eta zerbait. gero badu alde praktiko bat, hartzaile bezala, eta da, telebista etxe guztietan jarri deunetik, oso zaila da tortilla bat eitea eta telebistai Bai, bai, behira bai, eotea, bi gauza eta irratia ezin zurekin da aldi berean, eta gaina ez da inexigentea. Irratiak badu zerbait arkonpainia egiten egon liteke, eta derrepente esaldi bat, berriro literaturan kontu berdin, esaldi bat, soinu bat, batean eskatzen du zure harreta, ez? Truko bat, ez da, badia, Bai. da mundu bat, ez naiz sekula ez gaitu damutuko, gatibatzen, ez gaitu kaptibatzen. ez zaitu esklabizatzen. Esklabizatzen, Bai, badu beste... Beste bat, bai. Eta nola bizitzen duzu liburu bat ateratzen duzunean, elkarrizketak egin behar dira. Ba, gaizki, ez zait gustatzen, oso alde polita aukeratu nun, aldeik aberasgarrina aukeratu nun, Euskal Herriko jendeik interesantena ezautzen dut nire lanagatik, eta ordain duten diate horregatik. Hori da lujo bat, beste aldean oso deseroso. Bai, ez dut jakiten nola erantzun. Urria topatzen erantzun nahi, nire galdera egitea, galderak egitea gustatzen zait. Eta horretik bizitzeko aukera izatea, iruditzen zait sekula... Eske, iruditzen oso jende gutxiko eukala aukera esateko jose, egitan nahi nahiteko aukera daukat. Eta zure lanpostutik? Nire lanpostutik. Zure lanpostutik idazle asko eta euskaraz idazten duten askorekin harremanak dituzu? Bai. Eta ze ekartzen dizu elkarrizketa bakoitza, idazle bakoitzarekin? Berez, ekartzen ditena da ezautzea. Eta ja hori berez ja bada plus bat edo zerbait polita. Ekartzen dizkit harremanak, ekarri dizkit harreman, adiskidetasunezko harremanak, ez denekin jakina pertsona batekin ordu erdiz edo ordu betez dizketan aitzea eretzaitu lagun min bihurtzen, baina iriki dizkit bideak interes beretsuak edo mundu beretsuak konpartitze dituen jendeakin gertutik hitzein alizatekoa. Ekarri dit, nolabaiteko konfiantza bat, sensazioa daukat, idazleak oso eroso etortzen diela gure saiora, eta gure mikrofono eta hori urteekin lortu den zerbait izan da, ez da lehen da biziko metik, behira, urteekin eta aleinakin lortutako zerbait izan da, ekartzen dit, galdera desberdinenak edo eozer gauza galdetuta ere, erantzun ederrak emateko gaidan jendea ezautzea. Askotan imaginatzen dut, politiko batekin, futbolista batekin. Zemuz joan da partidua, gaur jokatu duzu, delantero ibiliztea, gola sartu duzue, eta nik idazle batik galde diezaioket, ia dena. Ia dena modu desberdinetan. Eta bakit beak izango duela, betira, gaiztakeri gabe hain naiz, esan dute, zu novela batean topatzen dituzun gaiak normalean oso zabalak dira, eta intzenitzake galderak, gaina badakizu ja, hainbeste urteta gero neurtzen hortik segitzea komeni dan, ez dan komeni, baina elkarrezketa bakoitzetik ateatzen da, ez dut esango momentuetan harritu egiten naun zerbait, zeia urte asko damakizkiu, baina bai posten naun zerbait. Giro bat sortzen da elkarrezketen karietara. Bai. Idazleekin, eta bestekin ere bai, beti giro hori humanitate puska bat partekatzen bariz bezala uinen bidez. Eta idazle ziren aldetik, zerbait onuragarri ikartzen dizut nire idazteko lanerako osan nahi duzu? Bai. Inspirazio edo desesperazio. Inbiria, alako gauzak. Nere bai. Ez gauza bakarra ekartzen dit eta uste importantea dela, eta da jakitea beste guztiak zertan nahi dien. Oso zaila egiten zaitu lertzea zu alor batean zerbaitetan nahi baldin bazea, ni irratilari bezala ez beste irrati batzuk entzutea, adibidez, nik behar dut, eta ardura daukat entzutekoa, edo beste batzuena irakurtzekoa, jakiteko zueiten naizean hortan, ze hobetu zen ezaken, zerrez, nor bezalako ez dezun izan nahi, nor bezalakoa bai, konparazio mota horiek egiteko eta ikasteko beti, baina bestela nire idazkeran eta ez du, oso aparteko mundu bezala bizi ditut. Bi mundu dituzu. Bai. Eta badu orain 3 edo 4 hamarkada lan hortan ari zirela, zerbait aldaketa atzeman duzu euskarazko literaturaren alor hortan? Asko gehitu da. Asko gehitu da. Handitu, hemen datu dira
askoz idazle idazle kopuruak gehiago, eta? bai, idazle kopurua ikaragarria zida, horien artean emakumeak direnena ikaragarri, eta azkeneko hamarkadan esagerazioa, beti da postekoa, baina lehen esan dizut, saiatzen naiz kopuruen tranpatan ez erabiltzen. Irudipena daukat, eta hori oso orokorrean, eta bakoitza da, eta bere lanat, irudipena daukat, gero eta hobeto idazten deula, orokorrean, eta freskotasuna galtzen nahi gehala, behar bada horregatik, gero eta hobeto idazten deulako. Baina da momentuko impresioa, eta momentu hau ez da hona, ez dakit noiz ikusten nahiko dian, baina ikasturte bukaeran gaude, aurten ere astero irakurri ditut pare bat liburu orduan hau, saturazio puntu real handixamar batean. Orduan nire begiak ez dira freskoak irakurtzeko orduan momentu honetan. Segurunik elkarrizketa hau ikasturte edo irraturte hasiera batean egin izan balitz, asko ze baikorragoa izango nintzen. Oporretarik landa. Hoi da. Oporretarik landa. Hoi da. Eta ze irakurtzen duzu gehien bat novela, ipuinak, poesia? Zer da zure gogokoena? Gogokoena normalean ipuiak irrati urtean zehar. Udan novela potoloak asko gustatzen dizkit. Irakurtzea den poesiekin daukat segurunik harremanik arraroena. Bai, ez dut poesia beste gauzak bezala irakurtzen. Ez dakidan ez jakintasun kontu bat, edo batzutan ez harrapatzea, konplize gutxi topatzea ditut esaten joan poeten artean, baina ez da egia. Poeten artean bauzkat konplizeak, baina poesiarekiko. Eta pentsa laburzalea naizela, baina badu zerbait poesiak askotan ies egiten diana. Iruditzen zait, Poesia da gutxien disfrutatzen detena irakurle bezala, momentu hontan. Gainontzen dena. Asko gustatzen zaizkit saiakera ez tekniko eta ez hotzak. Adibidez, oantxe gaur bukatu dut irakurtzen Xabier Gantzarainen Zuloa. Eta disfrutatu dut ikaragarri. Mikroipuinak dira ere. Ipuinak bezala dira. Mini saiakera pertsonalizatu, nitik, artea, historia, alde batetik jakintza bide, eta bestetik giro bat, kontatzeko modu bat oso ederra. Bai. Gustatu, irakurtzalea naiz. Bai. Eta zuk egiten diguzun bezala azken galdera gisa, nahi zinuke zerbait erantzi edo gehitu? Ez, nahiago nuke kasi bukatu. Zer duzu elkarrizketatu? Biziki bai. Gustatu zaizu? Baina ere, ari zan naiz irratian, gure irratian gazteta, ari zan nintzen lanean elkarrizketak egiten eta politikoekin eta idazleekin eta bai, lan hori asko gustatzen zitzaidan nire ere. Galderak egitekoa. Postan txartu aitzineko lana izan zen. Nik baukat, galdera, Arkaitzkanoekin geratuta nago. Bai. Urangoan, elkarrizketatzaile modura. Bai. Zure oizko ofiziorat itzuliko zira? Hoi da, betiko ofizioa ezautu duzu Arkaitz. Aspalditik, gaztetik ezagutzen dut, azken aneia txikiaren adin bereko, ara? Eta galdera bat, bai? Zer galdetuko zenean? Galdera bat, bete aipatzen baitugu euskal idazleen profesionalizazioa eta bar. Bizimodua hortik ateratzea, bera da adibidetarik bat, gaztetik profesionalizatu dena, euskaraz idaztetik bizi dena, nahi nuke jakin nola eramaiten duen bizimodu hori erresa denez, emana denez, zaila denez, hori guzia, saltza hori guzia. Hoxe galdetuko diot zure izenean. Ongi da, mila esker. Tira, onaino, Itxarobordak Arantxa Iturberi egindako elkarrizketa. Datorren astean, Arantxa Iturbek elkarrizketa egingo dio Arkaitzkan hori. Ez dira, irratian aritzen diren bezala arituko oraingoan, ikusi ahal izango ditugulako elkarrekin solasten. Ez ahaztu gainera, Itxarobordaren galdera bat jasoko duela Arkaitzkanok. Gogoratu, saioak osorik, booktegi.eus webgunean dituzuela.